hiru gatzatu, ero mamia, ustu hor, koiara bat hemen. Nik iten duan hauek, saltze dituzte batzutan gatzatuak olakoetan, gero garbitu eta erabili berrio, eta politia geratzen da, praktikoa dira, eta arrexak, erabiltzeko. Hiru gatzatu, gutxi gara, bueno, hauek, 375 gramo gutxi gara bera guztira. Gero, esne gaina, 120 inguru. Dena nahaztu. Eta gatzatu hori ez bota azukrerik, mesedez. Hori gero, nahi baduzu guk gainetik gero estia botako diogu. Baina gatzatua... azukrea botatzea hori pekatu txiki bada. Orda, noin, esne gaina... txak... eta ondo nahaztu. Bildur barik, holan, bueltaka. Hori da, eurre... Postrea eginda. Sifoian sartu... eta listo! Hau bai dela, momentu batean ikenan postre bat, eta bueno, ikusiko zuen ze ondo geratzenak. Hori bai, komenira iragaztea. Orduan. Hartu. Listo, bota. Listo? Bai. Txoina ingo dana da. Holako katzumi bat. Eutzi hor. Eta bota eso, ez ez. Bueno, malen, hemen eskerrak eman behar duz, kirolean ibiltzea goi mailan zaila da, eta hor laguntzaileak eta izango dituzuzuk, ez? Bai, bateron bat, badukot. Eta gureko neuke aprobetxetia, momentutxo bat, eskerrak emuteko, alde batetik nire taldiai, superamara bat, bidazoai. Nungoa da, taldia? Iruneko taldia. Tarrazateko bat iruneko talde baten? Bai, bakitzu aukera mutan duzko txapelketa gehiago. Bai? Txapelketa gehiago itxeko aukera dauko, eta azkenien horra aterri zeun nagoen. Baitxa Espainiako Atletismo Federazioai. Txau, gotena, hola, bai? Jarri jo. Urratx Podologia Zentruai, plantiak itxendu ustelako, eta baitxa Arrasateko Instituto Optiko Auditibuai. Bueno, bai, egia esan, gaur egun kirol batzuetan bai irazten dute diru pila bat eta, baina beste batzuetan... Bai, eskertzen die babes txiki honeik, ez? Azkenian, esaten duzuna, ez du babes handirik jasoten, orduen dana da ongiet horri xak. Osa da hori olimpiarra izatea, eta hor ja bekak eta egoten diez, hain diko ez, horra aukera gongo zan, ez? Ja behin... Bai, badaz, bekak ja olimpikoa basara ja beste kategoria baten. Bueno, baina amets hori hor dau, ez? Hor da, joan digu. Eta amets ez duenak egiten ez du ezer lortzen inoiz, Mitzat, ez? Horren ametsak eukin behar dira, nik uste hori dala garrantzitsuena, Bueno, hau ondo irabazi beti sifoian sartu behar badugu zerbait, komenira, oso komenigarria, edo beharrezkoa, ondo irabaztea. Azkenan gero horrek oso tutu fina dauka, eta ez da bestela ez dire pasatzen gero osak. Eta behin ondo, eta azukre zalean bazarete, hemen ni botako nioke azukre normala beharrean, hau hautza dana, glas azukrea bezaten da, horrekin hobeto. Bestia ez da ondo disolbatzen. Hau hotzian indogu dana, bestela izango zen beruan, eta gero ostutzen utzi beharko benuke. Ordan oin, eta oin ikuste dut oin. Txapuza beti baina lehena hau, hartu eta, turrita bingo batetik hemen gauza zikindu bai. Ni baki bat gaixi gongo bani behiratzen noin, nahi zenik esaten. Baina bestela dana zikindu behar nahen, eta oin bai. Eta gero hortan biok gusto berdineko gara, malen eta biok eta estia botako dugu gainetik. Estia. Bueno, sifoiakin zeiten dana da, oin, nitrogeno kapsula botako sartuko dugu. Nik hemen nutik gutxi dudala. Hemen dago. Hau, honek gaza da azkenean. Honek sartzen dio, eta honekin zen lortzen du, guk hemen esne gaina sartuko duen bakarrik, natia. Zer egiten daben honek? Gero hemen dikatako zen, montauta moduen, arrotuta. Bueno, gaza sartu dugu. Ondo. Gero, bai komenira, hauek hotzak egotea, ondo naztu. Eta bain bestaldian... Atatzen da arrotuta. Nik uste nahi geixo batako sala hola baina... Hau bai. Puskarra. Ez dira puskarrak,
Bakitxu, gaza dauzkat eta ematen dure puskarra moduen dauzkadala. Bain. Estia apurra gogorra dau. Hau bakitxu, estia kalidadekoa da. Eta orduan, ez da kurtu. Hau izan barko zen, bauri, mikroin labian pixka sartu. Ez da inpolitia geratuko. Nik hemen nahi dena da, gero gainean ikustia ondo. Baina, bueno, idea bat egiteko. Junprobatzen zu, nahi oso, hartu goiarat eta junprobatzen bale, ni beste bat preparau. A ver. Goguakin ikuste zaio da. Bai, hau. Ja, holantxik, venga. Ja, proba, Hartu. Ni hasi ni bari, lasai. Zure arpeixan arabera, epiniko geixo jango dut eta. Kresmara. Hau da, invento bat. Ama esan dugu izena. Hemen gabiz, Andoni gora eta bera, eta ama ez dugu aipatu. Gurutze, Andoni, apuntatu. Olako katxarro bat, hemen sartzen duzu edo zer gauza eta azkenean, momentu batian da postre moten da bolan, zuk sukaldian ez tozu erakusten hori, eta bueno, mus bat ibilinaz hor, 2 ordu eitzen da ez da izer. Entrenadori esan dugu izena? Jonathan. Gaur, bakarrik, Kapritxua, hostiradeko kapritxua. Hau, honekin nola enbio bilo.